Eso, gaur bersodoinuk lantzen saiatuko gea. Hasteko saioko naiz lau bersodoinu jotzen, neurri eta ritmo desberdinekoak. Eta atal hau bukature halaxe bukatuko du, soinukin.
Ze polite. Gaurko gaia berso doinuak. Gai hoi lantzea Gipuzkoako herri politenetako batea etorri naiz. Zumaiara. Bertako esango luketen bezala, Zumaira. Bueno, Zumaiara inguratzeko arrazoia, berso doinu gehien dakien eta lan gehien egin duen pertsonakin solasaldi bat izatea da. Bera, Juanito Dorronsoro Goikoetxea. Bigarren abizenare garrantzitsu bai da, askotan ahaztu egiten bade eure. Kaixo, Juanito, eta pagadik esango luken bezala, ongi etorri zure etxea. Zer modu bat? Ondo, zueke bai. Bai, gure bai, hemen txepiskat, tertulitxoat zurekin egiteko asmoan, eta, berso doinutaz zerbait ikasten dugun, eta berso doinutaz hitzeiten hasi aurretik, pixkat, Juanitotaz hitzein nahi nuke. Juanito ataundarra da, ataun San Gregoriokoa, hori famili nahiko, garai hartan normala izango zen, baina famili haundie, behatzi seniden artean bosgarrena. Piskat jakinen nuke hori zure bizipenak ataunen San Gregorion, zerati San Gregorio ezautzeztonantzako auzo txiki bat da. Orduan, ez dakit nola bizi zineten zue garai hartan umetan San Gregorion? Gaurko ikuspegitikan, auzo txiki bat, dek San Gregorio. Baina guretzat, guan ume ginanen garaian, guretzat mundu osoa banue. Hantxe egiten ginean dana. Ez periodikorik, ez telebistarik, ez beste inork. Dana, bizitzeko behar gendun guztia, San Gregorio genuken. Lagun artea, etxe bakoitzean 8-9 lagun, lagunak jolasen ibiltzeko, errekan morrai garrapatzen ibiltzeko, pelotan ibiltzeko, mendira joateko, perretxiko bila, daneako, bertan. Eskola, neskak den maistra bertako gin, guk maisua San Gregoriokoa, bidu hiru apaiz ere bat zeudean, eta zer erosi ere bai, eta zer jana ere bai, eta zer jolasekin, eta dana behar genuen guztia bizitzeko, uraxean gure mundua. Hitz baten esateko, San Gregorio zuentzako zen unibersoa. Uniberso oso. Bai. Dana. Bueno, Juanito, pixkat ikusi dugu zure unibertso hue, baina gero mutilko eskorra zinela edo, erabakiko zendun, o erabakiko zuten, edo ez dakit nola izan zan hori, seminarioa jutea. Nola izan zan hori? Hori giro bat zeban, orduan, ni eta giroa, familikoa, apaiz asko, osaba izebak, eta monja asko, eta etxea Elizari irantzita, sakristiaren azpian zeban gure etxea, apaiz parrokoekin da hartu eman hundila, bertan bai genukan, eta danok, hiru zenideo, hirurok akolito. Eta horrela, mentalidade hortan, inoiz etortzen joan eskolara ere, jesuita bazala edo praien bat edo joateko eta ni praieta zeaz, joateko eta ni apaizta. Eta alaxe, erabaki nian, hain gaztetan erabaki hartu lehike, Azatik, zenbat urte zuzkezun? Nik uste, 11 urtekin. Giroa bultzatuta, nik hori zamardia, nik hartan neok. Eta gero, juntzinen Saturraranea, ez da? Bai. Eta Saturraraneko hori izan, edade hortan junda, txoke bat edo? Saturrarana joan aurretik egin dizkian 6 hilabete, aginan osaba paizakin, ingresoa preparatzen. Sarrerako esamina ikasi behar zean. Oseak etzan borondatez juten zan zerbait, behizik eta gainditu behar zan azterketan bat. Bai. Sartzeko ingreso bat imertzin. Eta nire lagunak, prontxioa adibidez, juno eta beste asko, eskola bat zean Donostin, propio jarrita, seminarioa sartu nahi zutenak preparatzeko. Eta urte bete, eintzien, seminarioa sartzeko ingresoko esamina hori preparatzen. Eta nik hori, osaba paizakin aginan, 6 hilabetean, azkarri ninduan bizkat erderara, eta seminarioko gutxi gora bera bazekian zer eskatzen zuten, eta hartarako nik eskola preparatzen, eskola ikasten. Bueno, Saturraranen
suposatzen da, kulturaldetik beste hezkuntza bat jasoko zendula ez da, musikaldetik, igual solfeoa eta hori. Solfeo ez, solfeo gehiago San Gregorion ikasi genian. Bai, zubertatu zitzaiban apaiza, parrokoa, oso musikazalea, eta nahi ziren baita ere, koruan kantatzea danok, eta hantxe pianoa zeukean, apaizetxean, erretoretxean, eta han biltzen ginuztean, gazte kuadrilla nahi zutenak, dozen erdin bat mutila bakarrik, hori bai. Mutila bakarrik. Solfeo ikasten genian, do, si, re, si, do, mi, re, do, si, la, sol. Eta pianoa jotzen ere, bai pixka bat, nik behintzat. Nola ondo bizi nintzen da, eta handikan, nik... Solfeoan ikasi zen du. Eta gero, seminarioan ere, pianoa eta jotzen joan da, klaseak eman ere baita. Ni ere zerbait ibiliren induan, garbizukin da bar da, baina ez nien nahi asko ikasi, eta asko nabarmendu gai hortan, zeren, banekian apaizein da gero, pizkat ze hortan segiten prestatutako jendea, gero organista joetan zala. Eta organista bialtzen ziren, Eliz parrokia hundietara, eta bere eginkizun bakarra edo orioan, organista. Eta hori itzen du nahi zu? Eta nik hori ez nian nahi. Nik nahi nian apaiz izan, gazte jendeekin da lan egiteko, eta mundua berritzeko, eta ez nian nahi organista izan. Orduan, seminarioan jotzen daitzen ninduan pixka bat, eta pixka bat disimuluan da importantzia hundirik eman gabe, eta jendea aldan gutxiena anteratu zedila. Horregatik, organista ez nulako nahi izan geho, apaiziz egin da gero. Bueno, Saturraraneko fase hori bukau da, zenbat urte Saturraranen? 6. 6 urte. 6 Saturraranen eta 6 Donostin. 6 eta 6 ontzinen? 12 urte izaten dek. Izaten duk, 5 urte, humanidades edo lanetik ikasten. Gero, filosofia 3 kurso eta 4 kurso teologia. Saturraranen askoz guztago. Donosti baino guztorago. Askoz. Naturarekin askoz lotuagoa, profesoreak jatorragoa ginuztean, kantua, euskal kantuak, izugarri landu ginuztean, Donandoni Basterretxe bat bagenekean ondarruko apaiz bat, boga eta kantuak argitaratura egin dizkian. Herrietan ere guk gazte jendei euskal kantu asko erakusten genean, seminariotik Saturraren dikan. Gero Donostin hori dana galduan. Kaiola estu bat izan nuan Donostiko seminarioa. Alde nabarmena zean Saturraren. Nabarmena, giroan da danean. Gero Janito, hor orduan beste 6 urte egon zineten, zain gustora, nahiko disgustora, hori bukatu eta ja apaiz zinen. Eta ja lehenengo herrie? Gaintza. Gaintzara destinatu. Eta zemuzko esperientzia izan zen Gaintza? Gaintzara. 5 urte egin izkian da oso gustoa. Oso gustoa. Nere bizizan baita ere oso gustoko 5 urteak. Saturraren lehenengo eginkizun hauan, apaizena, eta ez genekien ezer ere, zer izango ginean, eta gu gazte-gazteak, eta han berriz hartzea utek euskalo zein baitzeke bezala, apaiz jauna, eta kontraste hori ez da, eta baina gaztekin, eta baserritarrekin, eta oso gustoko, apaizetxea ere oso dotore hauan, ondia eta edarra, eta bakarrik nahi behar bezala, lagunak ere oso gertu genezkean, eta araman, bestea jurren, bestea astigarretan, apaiz lagunak, eta alkarrekin hartu eman ondia, eta 5 urte Saturraren gaintzakoak gogoangarriak, nire bizitzan. Horrendikan ere, orduan gazte izan dagokin urte eroiten dira bazkaria. Horrek esan nahi dik zerbait. Lokarri batzuek sortu zirela. Oain arte esan dako buruz orduan ikusten dut. Ataungo San Gregorioko gaztetako urtek unibertso hura zoriontasuna ematen do, Saturraranekoa ere bai, eta Gaintzakoa ere bai. Baita ere. Behar bat gehiago esageratzen, egituk, zoriontasun egitzeo mundu honetan, baina bai. Zoriontsu izan zineneko epokak. Bai, oso horitzapen hona. Orduan, bukatzen ditugu 5 urte horiek Gaintzan,
Eta ze Bai. gertatzen da? Bai. Itziarko apaisak, nahi zian, ni Itziarra joatea, eta nahi zer esan gabe, joan obispona, eta obispoa izan zion, nahi destinoa eta ala, nik hartu nian destinoa, eta alaxe, Itziarra joan ginen. Bizi ninduan arreba arantxakin, apaiz gaintzan ere, arreba gaztea, baina sukaldean egiteko gaina gapaz bauan, da gero eta gehiago, eta behakin jarraitu nian gero, Itziarren baita. Itziarren. Eta gazte batzuk indare hasi ninduan. Ni joera handi izan diabetik, mutilak ingenea, zergatik neskak inez. 4-5 gaztekin, baita ere hasi ninduan. Baina urte betera, uste gabe, eta nahi ez nuela, destinoa izan genean, Zumaiara etortzeko. Eta, bueno, gogo txarrez, baina alaxe etorri ninduan. Bueno, gero Zumaian ja apaiz, eta Zumaian apaiz zendela lanarekin uztartzea erabaki zen duen apaiz gintza. Lanarekin, da ikastolarekin ikastola sortzen, da hortan danean, ez da herriaran zen. Hor aldaketa hundi bat etorrioan, Elizan ere 60ko hamarkadan, eta konzilioak ekarri zian. Konzilio horrek munduari askoz garrantzi gehiago ematen zion lehenago baino, jangoikoaren borondatea munduan agertu behar dela, ez otoitza eta zerua eta baizik hemen enkarnatu behar dela bere gogu bat azea. Eta orduan erabaki genean ikastola sortzen murgildu ninduan, murgildu gineztean, epoka gara izen zalako, eta baita ere sortu garen konzilio horren ondorenean data, ez hemen bakarrik Frantzian ere bai apaizak fabriketan lanen hastea. Errezadeak sermoia egitea langilea hau izan behar dezuta, beste izan behar dezuta, hori zergatik ez da geure gan bizitzen. Eta gaina enpresa kapitalista bateko zea batean, eta alaxe fundizio batea jo ninduan, eta alaxe hasi ninduan fundizioan, eta seguruena, ala jarraituko nian, infarto bat eman ezpali. Infarto izugarri bat izan nian, eta orduan dena utzi behar. Dena utzi behar. Kastola eta zea guztiak. Baina langileen movimendu hori ez ninduan, ni bakarrik izan, Gipuzkoan talde ondixemar bat, dozenan bat edo, ziko gineztean, apaiz gazteak fabriketan lanean. Eta gero poliki parrokia utzi nian, eta gero baita ere apaiz gintza ere. Gero eta gehiago enkarnazia ez munduan, eta horrexe. Eta gero ja ezkondu, eta ja pixkat gaurko gaiara etorriko ginen berso, doinu oik lantzen hasi zinen gara hortan, ez da? Bai, aguzioko sorotua ikastolen movimenduekin. Ikastola sortzen, ibili gineztean hemen talde bat, guraso talde bat eta andereño batzukin da, ikastola sortzen, urgildu gineztean, eta aita zabala batek, aspaldi kontuatu joan, herri batek, arrisku bat ikusten dunean, ondi datorrela, berari sortzen zaiok, irtenbide bat, normalean. Fabrika sortituan hemen, industria sortu guan, lehengo nekazaritza galtzia zijoan, eta euskal kultura, euskal kantuak eta bersoak basarriakin zeuden lotuta, ez industriarekin. Eta hori sena hori, aspaldi, hasituan, gu baino aurre lehenagokoak, kantutegietan biltzen, galtzera zijoazten kantu horiek, gutxienez paperean egon dituzela. Eta Resurrección Maria Azkueren kantutegia, aita Donostiaren kantutegiak, oinarri izan dituan. Eta baita ere oraindik gehiago, gure garaiko jesuita bat, hasioan, herriz-herri bersoak eta biltzen. Bersoak, zeinek, nola, kantatuak eta bere bersolarian bizitzak eta auspoa liburutegian. Eta 300 liburu argitaratu zizkian, oraindik jarraitzen dik, beha hiluan, baina bere norengo batzuek, eta oraindik jarraitzen dik, eta
hor lan izugarri egin, eta iparraldean ere bai, kantuak eta zeak jasotzen, egin herriak biziz izan galtzea zijoana. Eta ikastoletan, orduan sortu zizaigoan, eta ikastoletan hau emateko, hasi ginen talde bat hor, Amuriza eta Gogeibarko Angel Ugarte buru, eta Gipuzkoako ikastolen elkartea, eta da, bersoak nola eman ikastolan. Eta hortarako bilera egiten zein ustean da nahi enkargatu ziateken, zergatik ez nuen egiten, liburu bat zantziateken, zer kantatua, jentzeak umeak izan zezaten, izan dien bersolari onenak, eta kantatu dituzten bersoik onenak, bildu, liburu batean, eta baita ere doinuak ere, zantziateken, espreski. Bukaeran eraman behar ditu doinuak, ze horrek, liburu horrek. Eta alaxe, bersotan izeneko liburua, prestatu nian, berso bate gainean jartzen nian zenbakia. Liburuaren bukaeran, jarri nizkian, 8 txikiko doinuak, 8 hondikoak, 10 txikikoak, 10 neurriaren arabera, bersolaririk gehien bat hori interesatzen zaielako. Eta orduan bi liburu, atera zitzezkian batean material gehiagi biltzeaban, eta orduan bersotan bat, eta bersotan bi liburu atera nizkian, da bien artean, 100 doinutea, 120 edo doinu edo, zaudek jasota. Doinuak solfeoz idatzita, liburuaren bukaeretan da. Eta orduan konturatu ninduan, lan hortaren izala, eta beste berso asko, doinu asko, gaur kantatzen dituztenak, ez zeudek. Lari-la-lara-lari-la-loram, trira-lara-larariram. Hau jasotzea loranko bat, solfeoz idazten hasi ninduan, eta lara-lara-ro-lari-ra-ro-ra, hasi ninduan, hola, eta mordua idazteko, eta mundu bat deskubritu nien hor. Eta konturatu ninduan baita ere, lehen, Azkueren kantutegian, eta Donostiaren zeudenean, ia danak, bersoa zirela. Kantu, esaten genian kantuak, eta herri kantuak, ia dana bersoan. Eta alaba hor mina bat ikusinean, orduan hasi ninduan, Azkueren kantutegia ikusten, Donostirena, iparraldekoa, gure herria, danak, eta segi, eta hor ikusinean, zehola, izugarrizko lan bat egiteko. Eta hor murgildu ninduan, nire doinutegia biltzen, 3.000 doinu edo. 3.000 doinu. Bai. Eta horrena paperetan da altzan moduan, eta gero ordenadorean baita ere. Baina aurreneko lana, dana eskuz izango zen, eta gara jartan etzen ordena gaioek. Dan eskuz. Erakusteko mugun hartzezkiat goien jasota, zeak doinuen izena eta ere izenburu bat jartzea oso importantea ban, informazio eman alizateko. Eta doinu bakoitzak bere izena berdik. Bestela, Sarbangarria zera, Pello Josepe, Aita Jaikoak egin nindu, doinu izen bat berdik. Eta izena zan lehenengo esaldio, lehenengo hitze. Orduan erabaki nien, izen hori izatea, bersoaren hasera. Batzu bat zeuden beti gauza asko errepikatzen dena eta horiek kenduta. Bestela, beti bersoaren hasera. Eta orduan papel ematen jartzen nian, doa hendik antzazkiak gehien zapataka jatxotan, paper txikitan, idazita, doinuen izena bakarrik. Eta gero jarriko diat, doinu hori nun dagoen idazita, solfeoz eta horita. Eta hola nire metodoa sortzen hasi ninduan, poliki, konturatu ninduan egin gabeko lan bat, eta sekulako lan bat zehola hor, mundu guztiak ustezian, doinua zirela 6-7 doinu, 10, persolari behik ere bai, eta zioen beraztasun izugarria. Eta horrein zinuzten, lau tomo edo? Bai. Hor lau argitaratu genizkian. Elkarrekin. Bai. Bertso baten
muina zalantzarik gabe hitza da. Eta errimak eta bertso hori osatzeko modua eta azken esaldiko indar hori, baino nik uste munduko beste ahozko improvisazioen alderik nabarmenena doinua izango dela, ez da? Doinua dek berso gan oinarrizko gauza. Beste aipatu dituan horiek ere bai, egiturak eta errimak eta zeak eta. Baina bersolariak kantatuz sortzen dik bersoa. Kantatuz eta kantuaren arabera. Eta entzuleak doinuen bidez entzuten dik. Eta bersoaren muina eta doinua oso lotua zaudik. Oso lotuak. Oso. Doinu ez dek axaleko apaingarri bat, gutxiagorik ere, baizik bersoaren muinean sartzen duk kantu izatea. Seguro. Eta hor badau gero beste gauz bat, doinua bersoaren kontekston ere sartzen da, zari gai jartzaile batek, bersolari bati gaia triste xamara jarri balin badio, bersolari ez du edozein doinu botako, doinu menor bat edo ikusiko do gustoko doinu bat, historia hori betetzeko, ez da, o alderantziz, gai oso alaie balin bada ere. Da hona berastasun guztia eukita, hor zer aukeratu askoziok. Bitxikeri modua, galdetuko nizuke, 1981ko abenduaren 22an, Atongo San Gregorioko elizan, Josimil Barandiarenen hileta elizkizuna zen. Gogoratzen zidazu egun hartan non zeunden? Zu zeunden Donostiko Belodromon, Gipuzkoko txapelketako finala. Bai. Eta egun hortan hori alde batetik pena San Gregorioa junez izana, baina txapelketako finala, eta nire gogoratzen naiz, nire arrebak injun nintzen nire arreba zarrenak egin pilikin, eta zu zeunden epaimaien doinuak epaitzen, ja garai hartako. Eta Angel Mari Peñagarik anokira zizun txapelketa, egaina gelditu zen 2. eta Euskitze 3. Jon Sarasua 4. Eta 8. gelditu zen Mikel Mendizabal. Eta nik nire arrebari esan nion, seguro Joaniton sarie bertso doinu berriena Mikel Mendizabali emango diola. Eta halaxe izan zen. Gogoratzen zea hori? Orain bai. Eta ja asko eskatzea izango detzea gogoratuko zen doinu zen. Bai horixe. Bani ez? Bai horixe. Zer da gaur Donostian, la-ra-la-la-rira, la-la-la-la-ra-ra, tririran-lorora. Mikel Mendizabalek, Imanol Urbietari, eskatu zion doinu bat asmatuko zion, txapelketan kantatzeko. Eta Imanol Urbieta zauztar musikoak, sortu zion doinua, eta zea hori, agur hori kantatu zuela, eta zure sarie beretzako izan zela. Hori bai garbi. Hori, 80 maikan. Doinu polita. Oso polite. 10ko txikian. Eta 2013an, Belodromoan ez baizik eta Beken, zuk txapela, amets Arzallosei txapela jartzeko ohorea izan zen duzati pentsatzen dut, ohore ikaragarri izango dela berriz. Alaxedek, bai. Bersozale elkarteak erabakizian, ni izan behar nintzala, urte hartako txapela jantziko erniona, eta sekulako ilusio entziaken, ilusio handia, eta urduritasuna ere bai, horrean dezenak oso plazagizona, eta urduri ere bai, baina oso gogoan gelditzen den egun seinalatua bai horixe. Eta hori bezain garrantzitsua izango zen, aho batez hartu zutela bereiek erabaki hori ez da. Baita ere hori gogoan zegoak. Iñaki Muruak esan ziela, eta aho batez hartutako erabaki izan da, Bersozale elkarteko danak, zuk eman behar diozula,
gai horitan. Hori, Eta gainetikan, ametsei batean tokatu. Oso auzokoa, Ama Zumaiarra, eta detailetxoa jotzen diat. Gero bukaeran izaten dekor oso solemnia, txapela jazten dioan txapeldu nahi, gero publikoari txapela nola jazten dioan, eta publikoaren aurrean fotografia dana solemne bat ateratzen dek. Nieken zer ere atera. Ez, Keba. Txapela jantzini honean, zeak ametsek esatzen, no bizkat jaunito. Zean, iluntzean horre San Miguelen hartadin afari daukau. Eta afaltzea, torreko zinek ez duzeat ez dikizarratetan. Osea, que solemnetasunak galtzen ziren. Hala bugatu, gure. Batik kontuatzen baiz, beste txapelketak izaten jo, txapela jazten, da gero buelta hau, danok txapelketak, eta hau izan doan, gure Sabielko afaria, etekotan. Eta hoxe zan guzti, Juanito, mila esker, hori bat izan da, placer bat, eta bai zu eta bai libekain goxo hartzeatik, gusto bat. Ez da, zergatik, nire gustoa. Zumaiatik buelta inondoren, saioa bukatzeko baita, hasieran esanten bezala, 4 doinu, perso doinu joko ditut, neurri eta ritmo desberdinekok. Bueno, denak ezagunak. Bigarren nahi badiot maitasun berezi bat, nire agurreko bazkarin lan nautzi noneko agurreko bazkarin, lankide batek orkatzek berso batzuk egin zizkean oso politik, hunkigarrik. Eta doinu hori jarri zien berso horiei, eta horregatik diot, zerbait berezia bigarren doinu horri.
Bueno, gaurkoak eman duna hause zan. Badakizu lagun, ondo badatorkizu, urren arte, eta ondo izan bitarte.